Gaurko musika zuzenean telebista saioan Idoia izango dut lagun. Argitaratu berri duen Ilun eta Bar diskoa aurkezten. Xuxurlak entzuten dira neskatoaren gelan gauez. Atea ireki da aita. Argia pizteko dio alabak mesedez. Munstrago herriro ala aita galde. Arratsaldeon Idoia. Arratsaldeon. Hemen bildu gara Donostiko Pareja Eder honetan, argitaratu berri duzun Ilun eta Bar diskoa saritzeko, udara aurretik atera zen, orain bere bidea egiten ari zuzeneko emanaldietan. Joan gaitezen jatorrira, noiz hasten zara diskoa osatzen, bai konposatzen, grabatzen eta taularatzen? Ba, diskontan dausen abestisek, diez azken lau bost urtetan sortutako abestisek. Hasiera baten ez nauken helburu bezala disko bat osatzie, gero holan suertatu zen, Kutxa Kulturrek emundako beka bati esker, holan suertatu zen, ideia bezala aukinen diskori grabetie, talde bat osatu nen, ze oin arte ni bakarlari bezala ibili zenaz urte askoen zier, eta ontsi ba hemen gauz, diska hau aurkezten. Aipatu duzu zure astapenak bakarka izan ziren, zure etxean Aramaion, oker ez balin banago, gero Donostira etorri zera bizitzera azken urtetan, eta hemendik eraiki duzu zure musika bidea, ez? Bai, hori ba, Aramaion eta Aramaio inguruko herrixetan beti danik kontzertuek emuten, abez bat ezberdinetan, eta nire kabuz. Gero ba, ia Donostira etorri nintzen dela hiru urte, ona ikastera, eta bai, hemen emundotzet forma diskuei eta hemen sortu dala esan aldot, nahiz eta kantak basarrak diesen batzuk. Zure musika bidea bertsioak egiten abiatu zenuen nagusiki, zeintzuk izan ziren zure lehen erreferentziak? Erreferentzia asko. Igual erreferente nagusixena esango nen nire aizta nagusixe, Bea. Bera bezlarixe da Londresen. Eta uste dut berakin zuztela apur bat, edo bidi erreztu zuztela hasiera-hasieratik, eta gero referente musikal asko, baina iztiaz aparte. Gehizen bat gurasuek jarten zuztien musika txikitan, baina danetik kantautore asko, Silvio Rodríguez, Serrat, danetik, eta gero Pink Floyd, Beatles, eta apur bat danetik. Egizesan galdetun duztien nire referentien inguruen zaie itzen jate, holan bakar bat aipatzi. Askotan ikusi dugu zure argazkiak promo argazki horietan, The Beatlesen pegatina zure gitarran jarria, ez? Bai. Oindala urte bete edo, ja kendu notzen. Ez dakit ze gaitzik, ze kendu notzen nien pegatinei ja jente dana galetzen zuzten bai azeba, ja nire gitarra zan, eta baina hor geratu da markie nire gitarran, orduen beti geratuko da. Imaginatzen dut, zure etxean konposatu dituzula diskonetako kantuak, gero, bandaren laguntzaz jantzen dira, zer sensazio duzu kantu hauek ja, biluzik ziren kantu hauek ja bandaren formatuarekin, bandaren indarrarekin entzutean? Bai, guztiz, oso ezberdin edie, gaina oin emuten dut kontzertuek akustiko moduen, eta banda osoaz eta abestisek guztiz desberdinek die. Desberdinek izetiek, ez dugu esan gure bat bestio baino bi edanik, niri bi moduek guztetan jat, baina bai, holan izen da prozesue, nik etxien bakarrik sortzen dut, baina uste dut ja sortzen duten momentuen abestize, imaginetan dutela gutxi gora bera zelan gure duten izetie gero talde bateaz, ez? Eta auki dut zuertie talde zoragarri bat osatu dutela, disko grabetako eta bai, zuzenekotan, eta orduen nik buruen nauken hori oso errez bihurtu daue egin eurek. Lehen disko hau Donostian grabatzen duzu, Mugir Estudioetan, Jon Bidaur soinu teknikari bezala, nola joan ziren grabaketa egunak? Ba, sortze prozesuen eta diskoen grabaketan, egon ziren bandan Uriol Flores baterian, Andoni García gitarretan, Joanes Ederra bajuaz, eta Sergio Valdeita Madrileko lagun bat tekletan. Eta egizesan, esperientzia oso aberasgarri izan zen niretako. Bai sortze prozesue, bai gero grabetako egun horrek, Jonekin oso gustora egon gitzen estudi zuen.
eta asko gozatunen. Egize da oso egun intentsuek izeten diela, bazkinen zauzelako ez dakitzen bat ordu segidan abesten edo ja ailegetan da puntu bat enun estosun entzuten ja desberdintasunik edo fai horik edo dana pentsatzen jatzu dagoela txarto, ez? Orduan izaten da apur bat intentsue, baina oso esperientzia ona izen da eta asko gozatu dut. Sukaldeko izkina hortan aspalditik inork ez du bota nahi ez da bertan eseri ere atzo ustu zen Elizako bosgarren lerroko lehen eserlekua. Disko anitza dela esan genezake, pop doinuak dira nagusi, folk doinuak ere badira, baina esango nuke badagoela kantu guztiak lotzen dituen hildo bat, ez? Badago ari bat, kanta guztiak biltzen dituen, naiz eta beraien artean ere musikalki ezberdintasunak egon, ez? Bai, uste dute diskonen ezaugarritako bat hori dala, ez? Oso anitza dala. Bazkenien lehen esan duten bezala erreferentzia desberdin asko dauketelako eta hori ikusten da diskuen. Badaue hori esan duzun bezala hildo bat edo diskue osotasun baten laburtzen dauen zehozer. Jente asko uste dut ez dakizela eta uste dut askotan kontau inbiarri zeten dutela, baina izena, titulue ilun eta abar, ilun abar hitzetik dator. Eta hasiera baten ipini notzen diskue izen hori estetikoki guztetan jatelako, baina gero kantadanak ordena guztien konturatu naz, nik disku entzuten botela goitik bera, niretako da ilun abar bat. Edo, bai, bueno, dauko hasiera bat eta amaiera ez hain argi bat, ez? Eta niretako iluna bar bat da hori. Disko honetako hainbat kantuetan, Maria Osez idazlearen laguntza izan duzu, beste batzuk zuk idatzi dituzu. Nola erabakitzen duzu kantu bat berarekin landu, Mariarekin landu, edo zuk zeuk idaztea? Bai, Maria ezagutunen institutuen, Arrasaten, bai, hau indala urtetxo batzuk. Eta, bueno, bera artista bat da, nik asko miresten dut, eta oso ondo elkar ulertzen ga, hasi egiten hori kantak sortzen, urten zan klasien ideia bezala benga, ingogu kanta bat abertze pasetan dan. Eta ikusi gen hori, ba itxura hon hartzen zauela itxengenak, eta jarraitzu gen kantak sortzen, eta nietako, bueno, ba oso aberazgarri xe da, bai nire musikandako bere hitzak aukitzie eta bere hitzen dako nire musika egotie hor, ez? Uste dut, elkarlanien ibiltzie, bueno, ba niri aberasgarri sepentzuta jat. Normalean kontzertuetan gitarra eskuan ikusten zaitugu, baina badakit komposatzeko pianotik eta gitarratik abiatzen zarela. Nola erabakitzen duzu kantu bakoitza nondik abiatu? Ba, normalien egize da, oin konturatu naz, gitarra gehiago joten dutela zuzenekotan, baina nire instrumentu eberez pianue da, zenik pianue joten dut 8 urtetatik eta gitarra aldiz ikesinen nauzitan eta nire kabuz. Orduan ni gitarrista dena sentitzen. Kantak bi instrumentuekin sortzen ditut eta izaten da apur bat, ba, kantan, bueno, kantak transmititzen duztenan arabera, apur bat, ez dakit, hartzen dut piano eta sortzen dut abesti bat, eta gero igual joten dut gitarrakin edo alderantziz, baina ni ero zuago adibidez pianoa sentitzen az. Izarrikan
diskoa musikalki jantzita dator, kantu batzutan musikatresna gehiago daude, beste batzutan gutxiago, baina esango nuke ahotsa dela zure arma nagusia, ez? Bai, hombre, azkenien ni kantautore sentitzen naz eta horrei emutotzet, bueno, ba, garrantzia da nahi, orokorrien, baina, bueno, melodiekin hasten az askotan sortzen. Egizesan, Jonen laguntza haundixe izen zan, esen espero, pentsetanen izango zala gehiago juen estudizora grabau ensaiaute zaukegun eta listo, baina aportazio haundixek intzitzun eta eskertzeko da hori, ba uste dutelako bere esku hartzie importanti izen zala eta bueno, dedikauzotzegun tarte bat horrei, moldaketei eta aukera ezberdinei. Gu ezagutu zintu gondela bi urte hola hasi zinen pixkate kontzertutxoak ematen aipatu zuen bezala Aramaio inguruan, gero Kutxa Kulturri esker bekarekin beste pauso bat eman zen nuen, diskora iritsi bitartean, eta esan daiteke zuzerera parte gaur egun dagoen belaunaldi bat, neska gazte batzuk batoz, gauza interesgarriak egiten, ba, Ekin Ekasado hor dago, Ilargi hor dago, Izaro eta Olatz eta hauek dira dagoeneko bere bide propio egiten ari da aspaldi, badago, belaunaldi bat hola jende gaztea, gauz oso interesanteak egiten, ez? Bai, emakume asko, kantautore bezala, eta ontxe bertan esango, esaten bauztezu lan musikarixek aipatzeko, guztot esango nela emakume gehiago gizonago baino, eta musikan industriatik bueno, jaso duten edo hartu duten sorpresetako bat izen da, hori ez, zelan gure artien bebai badauen sare bat sortute eta gure artien babesten ga eta izen da hori oso sorpresa positibo bat, ba nik jaso dutelako, ba, lehen aipatu zu Izaro Olatz eurengandik babes hori, laguntza hori ez, eta esan aldot erreztu duztiela apur bat bidie eta uste dut gero eta emakume gehiago gauzela holan eta bueno, ba, posgarri ze da. Leno kantuak aipatu izan ditugunean, badago kantu bat, hitzetan izena duna, estribilloan horra aipatzen dituzu Angela Davis, Maialen Lujanbio eta Maurizio bezalakoak, hiru emakume potente eta erreferente, ez? Bai, bueno, betirako edo beti presente eukidio guzen izenetako batzuk, asko daz, ezien danak sartzen letra baten, baina bueno, batzuk badiez. Ikitzeko zerotik hasten den ezer. Nork ez du merezi aukera bat, lau horma zarago doan etxe batea. Zeko zutondo baten epeltasun goxora itzultzeko. Zalantzaren lurraldean oinak elkarrotuta dantzatzera. Kondenatu zituzten arrezien eta etengabeko guda baten enpen izirene herri hau den onara. Aipatu duzu badagoela nolabaiteko sare bat eta sare horretan kolaborazioak ere sartzen dira. Zuk zuri diskoan baituzu kolaborazio batzuk familiarrak, Eñaut Elorrieta ere hor dago, Garazi ere hor dago instrumentoa jotzen eta nahiko badira hor, baina agian ere beste pauso bat edo beste puntu bat izan da Olatzekin bere diskoan kantatzea, ez? Horrek ere ikusgarritasun asko eman dizu, ez? Bai, guztiz. Gainera bere kolaborazio izen zen apur bat ni hasi nintzenien, bueno, jendia hasi zanien ni ezautzen, ez? Eta, bueno, niri beti ani gustatu izen jat beste musikari batzukin elkarlanien ibiltzie, eta oso ondo pasaunen, oso eskertuten hau, eta gainera gero joen naz bere kontzertu esientetara kantetan
eta bueno, ba, batez berueten dut, bai musikalki asko aporta uste horrek, baina batez berueten dut harreman bat, ez, eta zelan, ba, esan duten bezala, sare hori hasi duten, bueno, hasi nazen eraikitzen. Sare horren beste ba, puntu bat da, zure diskoan, Einautel Orrietaren presentzia, ez? Bai, bai, gainera, bueno, kuriosu da, baina nik Einaut ezagutu nena indala 6-7 urte, Nafarroako, niraita da Nafarroako herri txiki batekue eta bertan kanpin baten elkartu gitzen, eta nik naukene 15 urte, eta ordutik ez gitzen berriz egon, eta nik 25. artikulua kantue sortu nenien, bitartien, ja, entzutenen bere agotza, ez? Eta izan zen, jo, bai, huel proposatuko zet, ia onartzen dagoen, ia akordetan dan, zein nazen, eta idatzi notzen, eta akordetan zan, bai eskue izan zen bere erantzune, eta ederra izan zen, ba hori, apurat berriz kontaktuen bueltetie. Mm-hmm. Zuzenean ere aritu zara bera lagun agertokian, momentu magiko bat, ez? Bai, bai, bai. Guztiz, ba, azkenien disko baten elkarrekin kantetie ondo dau, baina inporta dagoena da gero zuzenien, zauzenien benetan kantetan pertsona horreaz, ez? Zestu dizuen zuk kantetan dozu zure partie eta gero beste pertsona grabetan dau bere partie separaute orduen zuzenekotan, ba, azkenien magia hori benetazkoe da. Lehen aipatu ditugu estudioan ze musikari izan zen ditun ondoan, aipatu dezagun orain zenekin taloratzen zaran. Ba, nire banda osatzen daue Carlos Arantzegik baterian, Ander Ederrak gitarretan, Joanes Ederrak bajuaz, eta Nacho Sotok tekletan. Idoia, zuzeneko batzuk ja eskaintzen ari zara, aipatu dugu badirera zirriborro batzuk, ez dakit epe laburrean beste disko batean pentsatzen ari zaren, orain goz gozatzen ari zara zuzeneko menaldi hauekin. Momentuz jarraitzukot zuzeneko emanaldixekin, gozatzen, etorriko diez gauza gehiago, baina esan duten bezala lasai noie eta ez badauket helburuek, helburu txikisek, baina ez dauket ontxe bertan helburu labur bezala epe laburrien ba, disko bat itxi orduen, ba, uste dut ondikon asko geratze jatela gozatzeko diskontaz. Horrela bada, guk gozatu dugu, Ilun eta Bar diskoa entzuten, zuzeneko emanaldiak dira hurrengo jomuga, beraz bertan ikusiko gara Idoia, plazer bat zurekin leku eder honetan egotea, eta bidea jarri dezala. Plazer bat, eskerrik asko.